Kai xo, guztioi. Bueno, benia, saiota biok, atzo Bernan izan genula hitzaldia, kontatu genuen, pixka bat Euskal Herriko Bilgune Feminista zer dan, zelan egiten degun, eta ere emakume preso politikoen egoera mintzatu ginen, eta, bueno, egia esan oso ondo atea zen, hemen Nekane Txapartegi askatzeko bueno, basare potente xamarra dao, eta bueno, parte bat ezautzeko aukera izan genuen, eta gaur goizean goiz Zuritzen daun kartzelara jungea, Nekane bisitatzera, oaintxe atea gera berekin eotetik, eta, bueno, kontatu dugu pixka bate bere egoera zein dan. Bai, kontatu dugu, ba, egoera ba, benetan gogorra bizitzen ari dela, batetik 160 preso inguru daudela, eta horietatik 14 diela soilik emakumeek, eta ba, nola, emakumeek transak eta ba, buruko eritasuna duten gizon presoak ba, daudela nolabait zokoratuta, eta horrek adierazten dola espetxeak, ez nola ba, guztiz patriarkalak dien eta garrantzitsua dela kokatzea ba, emakume presoak benetan bizitzen haidien errealitatea bai hemen, bai Espainiar Estatuan, zein Frantzian eta horren aurren bat zegarrantzitsuen elkartasun sarek euntzea mugimendu feminista ere ba, nolabait implikatzea eta konpromiso politikoakin jardutea ba, presoen errealitatea eta emakume presoen errealitatea zein den azaltzeko, eta horren aurren ere bai ba, euskal preso politiko ieslari eta deportatun ba, etxeratzea exigitzeko ba, herritar guztien konpromisoa ezinbestekoa dela momentu honetan Euskal Herrin bizidun ere ba, egoera politiko honetan. Orduan ba, Bilgune Feministatik ere ba, gure babesa eskaini nahi genion Nekane Txapartegiri, eta baita ere ba, Euskal Herriko ba, preso ieslari eta deportatu emakume zein gizonei. Eta, bueno, gero urrarratxaldean berriz etorriko gea kartzelara kontzentrazio muko bat egitera, eta gero, bueno, itzaldia dakau ere, así que gure berri izango ez duen. Aio!